beste was een man. Hibi. Bokadillo bat, mesez. Bai, tezkaztu tortilla barietuk, xolomo gaztagin, xolomo piperrekin. Beste hori, daiola hori zera ba. Hori bokadillo izango da, ero? Bai, baina hori ez da zutzeko moduko, Zela estalanetako modukua. Zedauka ba. Berak atasko, ero? Arra jotzea, miura gana dira, jo? Ba, horretako ba nahi jua pa. Guajostak zedaukan. Taideak. Seguru, alo? Bai, segurunak. Gionez itorri narrez, Haixauta, alo? Daiola bat nahi juat, bale? Bale. Che, ¿estás seguro? ¿De verdad que querés una dayola, loco? Daiola esan du, ezta? Bai, gizajua, jakingo balu. Aizu parkatu, ez dut uste aukerarik onena egin duzunik. Daiola bat ez da jolasteko. Zedauka ba. Bomba atomiko matala. Hala, laida zupagien, Seguro najak. Arrapotza. ¿Ya se pringó?